Y lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri arratz gau zuzeneko honetara. Arratz gaua, arratzaldeko sortziak ia terdiak dira, eta gaua aion dagoelako. Eta gaur joango gara Gringonen kanpaina frogatzera orko eta golinekin. Izatez fakzio mota hauek ez ditut bat ere. Atsegin egon behar direlako borrokan denbora guztian, orkoak izatez borrokalariak dira eta aspertzen direnean euren artean ere borroka egiten dute. Warhammer Fantasy maiokoan gertatzen zen, dadoekin tirada bat egiten bazenuen, emaitza hori gertatzen zenean, elkarren artean hasten zirela borroka. Hemen joan behar zera borroka egiten, lortzeko guaj handi bat, eta hori izango litzateke beste armada batzuk izateko zonaldeak erasotzeko edo zuri zonalde bat hiri bat zetiatzeko eta bar. Eta naiz oso ondo eramaten mota horreko fakzioek. Imperio Immortalak. I am Prince and Emperor. Ja. No daude. Hemen. Gork's Fist. Gringo. Orko beltz nagusi bat desblokeatu dezakezu, orko potente bat. Guajak hau da, gerra oiua orko beltzak agian daudenean furiarekin edo kontrolatzeko habilitatea dauka, 110 gehiago mugitzeko kanpaina armada guztiak, guajarekin hori armada guztietan, eta orko beltzak eta orko handientzako mantenimentua 115 gutxiago. Hori fakzioaren aldetik, gero Gringorrek dituen habilitateak bazia moduan. Bataia baten ostean irabaziak 130 gehiago, armadura gehiamar orko beltzen unitatientzat, bakarrik bere armadarentzat, 112 puntu gehiago liderazgoan. Ez dakiz egiten duen. Bale, hau izango litzateke magia baten moduan eta etxaiari kentzen dio eskuz-eskuk 24, abiadura 145 gutxiago eta defentsa 40. Beraz, ipotzen txako oso eraginkortasun handia dauka eta Gringonen guajak ematen du min basikoa 125 gehiago, perforazio indar 125 gehiago, eskuz-esku 24 eta psikologiak ez dira egiten. Opzio berdin zait froga denez aurrera goaz.
Gainera, gringo erazten den zonaldea nahiko bero dago. Beraz, ikusiko da nola moldatzen garen kasu honet. Gero, Overwatchen jokatu izan ditut lau partidatxo, gero izan ditut arazoa jokatzerakoan. Batez ere azkenengo arazoa, partida bat hasi eta 34. segunduan pantalla izoztuta geratu eta bar. Hor ikusten zuen Racewarreko salduna, gerraldo batekin, eta goian esango nuke... nola dira horkoena? A ver... Egodun sugeak. Dragoi antzekoak, baina ez dira dragoiak. Ez nago ziur. Eta gainera horkoak hiltzen direnean botatzen ditut esporak eta bueno, horko gehiago sortzen dira, beraz horkoak esan daitezke leskorrak direla. Osea, ezin dituzu horkoak inoiz sakatu. Txampiñoi mutanteak izango litzateke. Eta zenbat eta gehiago borrokatu are eta handiagoak bilakatzen dira. Eta hau betxak formatuan dago, aintzat jogatu daiteke. Let's give Gork a show! Get smashing! A ver, zer daukago inguruan? Horkoak...
Orko gehiago. Orkoa. Lenda bizi. Scram. For war. Arrura. Time to learn from the best. Tecnología. Guau. Diplomacia. Luke. Now then, boys, what you got for me? This is it. Vale, ekin garra gaude. Zer dauzkau? Ringor, Scram, orko beltzak, orkoak... Artilleria eta zer dauz. Stop pushing it. Trollak. Berdin da, guazen hona. Yeah, violent. Bai, borrokatuko dugu. Lehenengo bataia da. Arkulari kopuru berria dauzkagu. Bueno, armarria guztoka daukat hor eguzki bat. Edo horrelako zeo zer. Eta katapulta. Hori ez dago txarto. Batez ere... arkulariak suntzitzen joateko. Lads are ready! Boys! The war is here! We is gobbos! Get out to ready! War boy begins! Interior. Ready!
Orcs roll! Biggest, brutalist orc! This battle later war! Gonna kill him! Eta goblinekin. Hobeto arkulari. Choppers ready! Moving fast! Erasko badaude hor, guretzat hobeto. Bash 'em! The immortals are ready! Glorious war! Boys! Oh boy, Biggins! Orc wants ya! Run, boys! Ready to kill! Wanna kill something! Boys! Let's get 'em! Oh boy, Biggins! Slaughter! Run, boys! Smash 'em! Oh, smell fear! Boys! Smash 'em! Let's scrap! Boys! I'm the best! Grendel's time! Gonna kill him! That's good! Stop him! I'm Grendel! Biggest, brutalist orc! A fight! Ready to bash! Sartu hor. Presio eta zueko. Esa eta helduko, baina no. Hogeita 8. Gringor heldu behar zara. Hain horra. Zuek ja...
Goblinek bat agatu dute. Ai, Gringor. Bueno, bizat ere abantaia ematen digu. Zoldes colmilludos. Hombre, izena barregarria da. Chicos duros de Grimgor. Gringor gehiago utzi behar diozu, Izan bazera tanketa baten moduan oreusten lerroa.
Tu senda de violencia y destrucción ha dado comienzo, poderoso señor. Ready for murdering. El Grim. Guía de... Kill him! Gork's fist. That's what Mork wants. Yeah, what? What you want? Get going! Armados no risateko. Handik bat, hogenak... You're for all the truth in the world! La pasa.
Let's get some! This better lead to war. Immortals, this way! Itxaron beharko dugu. Golek! Non zauden. This better involve fighting. Here we go! Let's go. Bat izatea garrantzitsua izango da. Bringer of darkness. Goleken gana joango gara. Txanda pasa.
Kolek indartze egiten bada asko sufrituko du. Yonage! You talk! Into motion! Feel the power, I suppose. You mocked. Here we go. Mork summons me. Gork's fist. Let's go. Yonage! Urrango txanda. Itxarongo dugu. Aukera badaukat, Kolekin gana joango gara zuzenean, Agian bataia. Aldu dezakegu. Alde hori ez nuen espero. Use me! Into motion! Yeah, what? Yeah, I'll do it.
Let's find some scum. I will destroy him. Uste dut hamabi zirela. Ia zer egiten duen. Baina eske hauek oso gorrak dira eta kolek ere gorra da. Zure gana gainera. Zaukera hori ez dut galdu. Gainera guarnizioaren laguntza daukat. Star Crusher. Bai. This'll be good. Jokatu dugu. Agian galtzen dugu, baina jokatu behar dugu. Ea aliatuak ere nondik datozen. A ber, txakurrak dituzte, ogroak, trola, kolek. Hemen orko beltzak utziko ditugu beste zonalde bat. Jode, magia ere dauka. Potentasi da, Orko beltzak atzean. Bueno, orkoi borroka zenbat eta gorragoa hobeto. Espora gehiago. Ez daiteke orkoentzat bataila bat, orgia bat izango litzateke.
kontra ongi ez da biltza, vale. Gainera refortzua goratzetik datoz. Mapa hau eta mapa hau super tratu gaitezen. Eta hemen gatik ez dira. Hori bai, mapa nahiko txikia da, Boys! Where's the scrap? Ready! Boys! We had a great time! Boys! Please made! Please one more! Boys! We had a great time! I'm the boss! Biggest, brutalist orc! Say my name! Say my name! Here we go! Where's the scrap? Waste one more! hori izkutatuta. We're the green tires! Spoiler, txartu atera da. The immortals are ready! A ver, Where's the scrap?
cast spells. Better get better. Who can we stand? The lads are ready! Where's the scrap? Shifting! Oh, what's that? Shifting! Running! Running! We're the Green Tide! Run, boys! Smash 'em! Simon! Ué. Choppers ready! Now it's here! Chopper jabs! One good rest! Chopper there! Simon! Boy! The lads are ready! The saw! We is doggos! We is better than them! Let's get 'em! On Grindor! North wants it! Power of the war! Choppers ready! Let's get 'em! Please want war! Moving fast! Moving fast! Please me! Chopper's hat!
sailor. Ready to kill biggest, brutalist orc. Let me help you. Let's scrap! This is it! Choppers out! Read and retide! Biggest, brutalist orc! I'm ready. Boys! Slaughter! Let's do this! Crush 'em! Biggest, brutalist orc! Find 'em and kill 'em! Bueno, gracias, ojo. Bueno, asko ez du sufritu. Ai. Jo, zeratik ez diot borrokari gordetzea eman. Batzutan astu egiten zait. Gainera laiztor aktualizazio bat dator joko honetarako. Eta gian gero ea jokatuko du kanpaina bat. Serio medua, man, edo. Bat hil dute. Hemen txakot nahikotxo hil ditugu. Nahikotxo, unitate bat behintzat edo modelo unitate bat. Kolek ere sekulako mina jasan du, txakurrak, gominak botatzen.
ere distantzia abantaila daukasunean, batez ere katapultagatik, hauek erasora etortzeko behartzeko eraginkortasun handia dauka. Eta astirik ez badute asko ere gehiago. Distantzia eraso luzeagoa baldin baduzu, behartu ditzakezu, esaterako imaginatu elfoen konta borrokatzen zaude, eta konturatzen zara ez dutela borrokara joan nahi. Gian hasten bazara arkulariei morteroak botatzen eta arkulariak hiltzen, helduko da momentu baten erasora joan beharko direla. Naiz eta lantzariak orokorrean gizakiek baino lan hobeago egiten duten unitate tier basuko unitateetan. Handien konta bonifikazioak olek akatzea batik. Dago txart. Let's go. Ready for murdering. I'll do it. Eta gringor gainera ez da, ezin da basuratzen ginen. Here we go. Keep moving. Beste orgoekin. Watch. You cock. Say what you gotta say before I cleave it out to you. This is it. Bring it! Urrengo txandan.
Ha surgido una aventura, poderoso señor. Una gran hazaña se abre ante ti. Pero ten cuidado. Las potenciales recompensas son tan grandes como los peligros. Corpse Fist, ready. This better involve fighting. You're a pretender. Never! Ez gertatzen dira. Bia zatozte, da zibarko zarete desgastea pairatzen. Golek pikutara jo. Let's go. That's what Mork wants. Horreko dut partida. Gauza bat investigatu nahi dudalako orkoekin. Frogatzeko ez dudalako frogatu. Printzipioz Bulfarrekin ikusi baldin bada, orko eta goblinekin ere ikusi beharko litzateke. Iepa zitalko, zuzeneko orain mostera, noa, zu egiteko asmariko hai?
Bueno, orain gauza bat frogatu nahi dut, investigatu nahi dut, eta gero moztuko du zuzenekoa. Batalla personalizatua. A ver. Hipotzak ez. Hemen. Jo, pena bat da kanpainan dauden pertsonai berosi horiek ez egotea. Hemen, naiz eta Bulfarrekin heroiak diren, begiratuko dutia norbaitua dagoen raide egiteko. Eta amaitutzat emango dut zuzenekoa. A ver. Eta egunen baten frogatu nahi dut ea Battlefront eta metroren bat ordenagailuan funtzionatzen duen eta abar. Balo, ez dago inor, utziko dizutu J Bullenekin eta listo. Utziko dizutu J Bullenekin eta listo. Chicos, yo te J. Bullenek.